Ametzen batetik heldu zinen zu, desioaren lurrinen mezu. Ni bezalako neska bat aixa, blai esnatu dezakezu. Eta guztina egiten dut hemen Tolosako kulturetxean. Eta nauken gogoa, egiten dituen gauzak, erakusketa hor jartzeko. Jartzen di beti, beste gauza pinturak, eta nauken gogoa erakusteko gu egiten deuna, lurretik hartut egiten gauzakin, ilizkela bila gauza. Nire ofizio beti izan doa eskolana. Nire familiatenik eskolan egin. Ez duz ikusi honekin. Nire izan dune beti plantxadora. Eta nik beti indet eskolana. Eta gero, utzi nunen lanai, ez da etxen editu hasen izen, eskolana egiten, etxen ez otatik gauzak egiten. Margoture indet, baina gehi gustatzen zain asko zen, eskolanetan gehiena gustatzen zaitena da guztina. Eta gauz bat, eta gainenik akonsagatu gero jende askoi, kartetan ibiltzen gustatzen, eta sozei behar du, kara laro eta laburta duzke. Etxen ez da ere zegoela, Ametzen batetik heldu zinen zu, desioaren lurri